garenean, baina ez dira nahikoak izan ezkututako artxiboak irekiak izateko. Ez dira nahikoak izan ere, Irunseme eta Irunalaben abetatik ateratzeaz gain, orain arte mutu mantendu diren eta egia ahaztarazten saiatu diren politikari, polizia edo epaile konplizekek hitz egiteko. Haiek nahi duten arren, guk ez dugu gertatutakoa ahaztuko. Gertatutakoaren memoria belaunaldiz belaunaldi transmititu egin da. Gure txikiek urte hartan gertatutakoa ezagutzen dute. Gure peina eta txokoetan, Iruñako kaleetan, gure erakundeetan, milaka pertsonek badakigu zer gertatu zen. German hil zutenean edo Iñaki zauritu zutenean, jaio asko jaio orain ezkinen arren, badakigu duela 37 urte gertatutakoa. Eta gertakari haiek gaitzesten ditugu. Horregatik, behar, aldarrikatu eta merezi dugun egia, justizia eta erreparazioa helduko dira. Urte hauetan, jaietan, aldarrikapena egiteko une hauek ere izaten ditugu. Baina laster, dena argitzen denean, merezitakoa jaso dugula ospatu ahalko dugu, gure jaiak aberastuaz. 37 urte ondoren, behar eta merezi dugulako egia, justizia eta erreparazioa.